Erakunde eta sistema nagusiek gero eta menpekotasun maila handiagoa eskatzen dute nazioarteko ekonomiaren barruan. Eta ondorioz, erakunde eta sistema nagusi horiek. Baina Oskar, zer egiten duzu hemen? Aitaren hitz potoloak entzuten? Oskar, oa jolastera beste toki batera. Ah, Begoña, gaur ez naiz etorriko bazkatzera. Plenoa daukagu eta bukatzean Raulekin gelditu naiz. Nazkatuta naukate zure pleno horiek, ez zaude inoiz etxean. Begoña, mesedez, ez hasi, eh? Ez hasi, ez hasi. Beti erantzun bera. Noiz hasi behar dugu. Garai batean dena hitz egiten genuen. Orain beti urduri zaude. Horrela ez dago bizitzerik. Lehengo garaia, lehengo garaia. Begoña, gauzak aldatu egiten dira. Jadanik ez gara nera behar. Antzerkia eta horrelakoak ondo daude. Baina badira gauza importanteagoak. Ricardo, min egiten didazu. Egia data. Eguneko orduak herri aurrera ateratzen dira ardu. Eta bitartian, zer egiten duzuzu? Gorputz espresio eta deklamazio klaseetan dirua xautu. Ez dago bat ere ondo Oskarren aurrean diskutitzea. Hobe dugu gerorako ustea. Ara, zure bohemia txiki-txiki eginda.